Zein behar dezu? Arte moderno egin behar dezu, Lili? Ez, bueno, suposatzea baiet. Zer da arte modernoa? Ez, sin más, hartzea gauzak eta ez grabat. Bueno, grabatzen nahi nahi, zaber zeiten nahi. Zeiten nahi zea orduan. Txapela? Jantzien behar dezu? Non geratuko da ondo? Bueno, orain esplikatu, ze artelan egin duzu? Eta...